Ospitalepian eta sohutan, ospitaleko herritxo maitia. Eta sohutan, anoian ian, etxauetan, bere beltzek lehoetan. Ara maiatzian, hoita zazpian, Maule gaineko merkatu goizian, ospitalian eta sohutan, batetan, sartu ziren bai denetan. Bederatzu jente, bai bederatzu, hasta paretan nolaxe tinkatu. Bederatzian, anulutzian, egalpetan, bele beltzek eraman atzaparetan. Ondoko urtian, udaberrian, aineratuna berriz utzuntzian. Bederatzian, bigazilaren sarbaturi, bele beltzek hura gixilturi.